Arratsaldeon, ikasturtean zehar, Gainzuri ikastetxean egin ditugun lanak bildu eta gaur zabaldu dugu erakusketa hau. Lan hauek 2 urtetik 12 urtera bitarteko ikasleak eginak dira. Lanak osatzeko, gure lehen helburua izaten da, ikaslei esperimentatzeko aukera eskaintzea. Hortarako material desberdinak eskaintzen dizkiegu, eta horien artean nabarmenduko genuke berziklapenak duen garrantzia. Erakusketan ikusten da bezala, lanik gehienak berziklatutako materialarekin osatuak dira. Horrezaz gain, elkarlanak ere garrantzia handia du gure ikastetxean. Hau da, proiektu baten inguruan lanean ari geranean, taldetxo batek, helburu batekin emaitza bat lortu behar du. Horren adierazle ditugu garraioak lantzerakoan egiten ditugun trenak edo espazio lantzerakoan egiten ditugun espazio gizonak, ezta? Eta baita ere aipatuko genuke gozatzeak, ekintza hauek egiterakoan gure ikaslea benetan disfrutatu egin behar dute, gozatu egin behar du, horrek emango dielako beraien sormena eta beraiek eraikitzeko ahalmen hori garatzeko aukera. Aurtengo ikasturtean, aipamen berezi bat egin nahi genuke, egin dugun proiektu txiki bati, ezta? Azpazeko langileak ikastetxean izan ditugu, konkretuki 5. mailako ikasleekin, eta erakutsi digute oso modu argian, zumea nola lantzen duten beraien lantegian. Eta bertan, osatu dituzte beraien eskulantxoak, eta benetan esperientzia oso aberatsa izan da. Eta benetan gustora gaude lortutako emaitzarekin. Eta poliki-poliki horrela joan da urtengo ikasturtea eta gonbidatu nahi zaituztegu herritarrok gure ikasleen eta gure aurren lanak ikustera, uste dugulako benetan etorkizuneko artistak hemen bilduta dauzkagula. ¿Tú qué has hecho? Nikori egin du. Nik egin dut goiko hori. Balkoak ondoratzarena da? Azten dian, hauek bi hemen, botatzen duzu da. Nik zumendia egin dut. Oso ondo. Zein, a ver, hemen daude gana nazketa. Hori da zurea, bai. Jarrikunen markoak eta ditu. Galdetu dio, nola,